Eta kaso sorpresa hartuko genukena da, esate baterako, udan, oporrak ordaintzeko edo datozen hilabetetako gastuei aurre egiteko geroz eta gehiago direla kreditu txartelak erabiltzen dituztena. Kasu honetan hala ere, revolving izeneko txartelez hitz egin behar dugu, hauek erabilita uste baino zabalduago dagoelako, eta arazo ekonomiko larritan sartzera eramatzen dituztelako milaka eta milaka herritar. Sorpresa zarrapatu gaitu, revolving txartelak zeote dira, eskarrak beti Eka Kontsumitzaileen Elkarteko Markel Etxebarrieri deituta beti baiezko ematen digun. Markel, egunon? Egunon, odei. Nola azalduko genuke biskor txartel hauetako bat zer den, eta batez ere, ze desberdintasun daukan kreditu txartel batetik? Lehenik eta esan behar duguna da revolving txartel bat kreditu txartel mota bat dela, normala, baina desberdintasun esanguratsu bat du. Egindako erosketen ordainketa atzeratu egiten dela, hilero kuota bat ordaintzen delarik. Kreditu txartel arrunt batekin alderatuta, edo guztiok gure poltsikoan dekogun kreditu txartel normal batekin alderatuta, hilabete amaieran zordena osorik ordaintzen da kreditu txartel normal batekin. Revolving txartelarekin aldiz, hilero denaren zati txiki bat bakarrik ordaintzen dugu. Eta gainerakoa, finantzatu egiten da, eta interes oso altuekin. Zelako interesak, interes hauek izugarri altuak izan daitezke. 120tik gorakoak maiz, eta horrek askotan zaildu egiten du zorra ordaintzea. Gainera, ordainketa horiek oso txikiak izaten direnez, zorrak ez du benetan bere egiten, eta denborarekin zorra geroz eta handiagoa da, eta diruak geroz eta gehiago metatzen da. Beraz, oso arriskutsuak dira. Claro, Markel, orduan, horren interestaz altuago galima dituzte, uneko gehi baino altuagoak, zergatik kontratatzen dira geroz eta gehiago? Azkenean, revolving txartelak oso erakargarriak izan daitezke, diruko kopuru txikiak berehala eskuratzeko abagunea ematen digutelako. Horrez gain, oso erraz ematen dira. Eta askotan kontsumitzaileek ez dituzte ondo ulertzen haien interestaz altuak eta baldintzak. Eta honez gain, erakunde finantzarioek eta enpresa saltzaileek askotan iragarki, promozio oso erakargarriak egiten dituzte, eta kreditu lerro erraz baten promesa egiten digute, azkenean arazo momentaneo bat dekogunean, hori pixka bat soluzionatzeko, ezta? Adibidez, askotan eskaintzen dira baita ere gasolindegitan, denda normaletan, edo baita ere zuzenean gure etxeetara bidaltzen dizkigute. Beraz, oso arriskutsua den tendentzia bat da revolving txartelena. Justu hori galdetu behar nizun, ze motatako establezimentuetan erosi ditzakegun, hor pentsatzen dut, abisu bezala, herritarrentzat ere, nori kontratatzen diogun kontuz. Ez delako, edo akaso bai, arriskua bera izango delako, ohiko banketxe batekin kontratatu edo gasolindegi batean erosi? Leku askotan saltzen dizkigute edo eskaintzen dizkigute txartel mota hauek, ezta? Banku handiak, kreditu erakundeak, saltoki kate handiak eta ezagunak, eta baita ere gaur egun bogan dauden online plataformak deritzogunak, honek guztiak revolving txartel bat eskaini aldigute, ezta? Adibidez zehatz gisa edo jendeak pixka bat izen esanguratsu batzuk bere buruan eukiteko, WeThink, Carrefour Pass edo Cofidis bezalako enpresek revolving txartelak eskaintzen dituzte gaur egun. Beraz, bai banketxek, bai banku normalek, bai kreditu erakundek, eta bai saltoki kate handiak eta online plataformak eskaintzen da bezon gaur egun. Zorrak aipatu ditugu baita ere, Markel, herritar askok pentsatzen dugu zuengan ere joko zuela, zorrez lepo dagoen norbaitek halako egoera batean konponbiderik badu? Konponbidea beti dago, ez da, esan aldugu justiziara akuditzea beti dagoela gure esku, ez da, baina, guk egin behar duguna da, revolving txartelen zorretan harrapatuta dagoen norbait entzuten ari bada, lehenik eta behin, zorra aztertu eta bernegoziatzeko aukera bilatu enpresarekin bertan. Baldintza hobeak, lortzeko eta zor hori kudeatu ahal izateko abagunea pixka bat tanteatu behar dugu, eta hori ez badugu lortzen, bigarrenik, aholku profesionala bilatu behar dugu, bai kontsumitzaileen elkarteen eskutik, adibidez ekaren eskutik, eta baita ere aholkularitza juridiko bat bilatuz. Eta amaitzeko, perfilari buruz, akaso aurreiritzien biktima izango naiz, baina niri kolpean etorri zait, batez ere aisialdirako kreditua eskatzen duen norbait.
Lehenik eta behin komentatu behar duguna da askotariko profilak aztertzen ari garela revolving txartelen inguruan, ezta? Ez dago patroi zehatz bat, baina badira hiru ezaugarri komun dituztenak revolving txarteletara akuditzen daben jendeak, ezta? Lehenik eta behin diru sarrera basuak edo irregularrak dituzten pertsonak, geroz ordainketetan malgutasun hori behar duten kontsumitzaileak, eta azkenik bestelako kreditu tresnetara sarbide hori nolabait mugatuta daukien pertsonek. Hala ere, baita ere komentatu behar dugu kontsumitzaileen mota askok erabiltzen dituztela gaur egun revolving txartelak, eta batez ere erosketetan finantzaketa erraza eta momentukoa behar dutenak direla erabiltzen dabesan kontsumitzaileak. Markel Etxebarria, argita garbi gelditu zaigu. Ez dizut galdetu ia udara ondo, Oso ondo, baina oso laburra. Labur xamarrez da, bai. Uste dut hori. Beti laburra. Eskerrik asko, Markel, bezarkada bat.